Eguraldia dela eta aurtengo herri urratsen 40. edizioa mugatua izan bada ere, euskaltzale andana bat hurbildu da Senpereko aintzirara iparraldeko ikastolei elkartasuna adieraztea. Antolatzaileek azaldu dutenez edizio honek galerak ukan ditu. Berazkatxalin elizale Senperen eraikiko duten 5. kolegioa eraiki ahal izateko, diru ekarpenak egiteko Euskal Herri osoari dei egin dio Seaskak. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioa Senpereko lakutik agurtzen dugu. Hementxe bertan iragan baita herri urrats. Gaurko emankizunean herri urrats aipatzeaz gain beste hainbat gai jorratuko ditugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Herri urratsen biharamunean bolondresak lan eta lan. Eurei esker bizi da euskararen aldeko besta eta aurten uholdeen ostean purumakur, baina humoreari eutxiz topatu ditugu. Urtero bezala, badira, jende handanat, biltzen dena, pestaren ondotik, piskat, zaintzeko lekua. Bada bultat heldu naizela astelenarekin eta gozoan iten da ere, badalan, baina giro honian iten da. Eta hemen digoiti, elkartasunaren uholdea horixe eta hemen urrerauntxien ostean espero dutena. Beretan, ez bagenu beharko ez genuke eskatuko, beharrezkoa da, inoiz baino gehiago elkartasun hori, eta jendeak, alduena jartzea, ze dena ongi itorria izango da, eta, ea denon artean lortzen dugun, uholdek sortutako egoera horri aurre egitea, eta elkartasun uholdea handi bat. Hurbildutako guztiei esker honeko mezua helarazi nahi izan diete lehenik. Benetan uste dugu atzo jendea euskaragatik bustizala, eta benetan zoriontzekoa da jende guzti horreri hemen egon izana, eta baita ere hemen lanean aritu ziren guraso eta laguntzaile guztiei, ezta? Ze egoera esen bat ere erreza, guztiz kontrakoa, atzo bezalako jai txiki hori aurrera ateratzeak suposatzen du herri urratz bera antolatzea baino lan gehiago, iaia, eta benetan eskertzea eta nolabait ere zoriontzea, ezta, konpromisu hori. Baina formatu murriztua ez da nahikoa behar dituzten etekin ekonomiko guztientzat. Gogoratu behar da hemen Senperen bertan eraikitzen ari direla 5. kolegioa eta irailean irekiko dituela ateak. Beste behin Euskal Herri osoak erantzunen duela uste dute antolatzaileek eta baita Seaskako familiek ere. Atzoko apena da, segur, baina, hola da, agian elkartasuna erakutsiko du jendeak ondoko egunetan, eta aintzinatek egin behar da, gisa eta garbik eta ere, behaz, gare. Atzo, uste dut, falta izan ditugula familia hundiak, familiak aujekin, eta ez da atzo izan da berezi, beraz izan da diende, untsa da, eta beste diru sartze ukan beharko ditugu, eta humore onarekin segitu behar, azkajian, eta segi aintzina. Elkartasun deiak jasotzen ari dira Ezker Eskuin eta dagoeneko kulturmunduko eragileak ere jarri dira eurekin harremanetan elkartasun gaualdi bat antolatzeko. Gauzak antolatuko dira eta gauzak egingo ditugu uholdek sortu duten egoera horri elkartasun uholde horrekin erantzuteko. Guztia ongi etorria izanen da eta datorren urteko maiatzeko 2. igandeko hitzordua prestatzen hasi dira jada. Hau ez da hemen bukatzen, jarraitzen du eta datorren urtean maiatzaren 2. igandean ea eguraldi eta sortu behagorekin hemen batzeko aukerauko umiak euskaltzalek eta aldarrikatzeko hemen euskeraz bizi nahi duen herri badagoela eta Seaska behar dugula Ipar Euskal Herrian, Ipar Euskal Herriko ume eta gazteak euskalduntzen jarraitzeko eta Euskal Herriko txokoa euskalduntzen jarraitzeko. Euria behar genuen, baina gutxien nahi zen momentuan iritsi da, aurtengo herri urrats guztiz baldintzatuz. Arabagunera mugatua eta animazioak 12 atzeratu behar izan zituzten, baina hala ere goiz-goizetik 10 jada jendea aintzirara gerturatzen hasi zen. Alde batetik triste, baina aldi berean gogotsu. Besta polita izaten da eta pena bat eguraldia txarrea tokatu dela eta... Bentsagune bat badauza bali, dekogurakin disfrutan. Biztan dena, pena handiarekin, baina gogoarekin, animoarekin, hemen animatu behar dugu, sustengatu behar dugu, beti bezala. Beti bezala eta agian sekula baino gehiago, ez usteko ni aurre egiteko. Inoiz baino garrantzitsuagoa, nahi baldin badugu, gure hizkuntza
eta bizitzea. Gu urte horoz egiten gituk, baina olakoetan askoz garrantzitsuagoa du. Sortea txarra gertatu da azken edizioetan, behar da alaike aurrera segitu eta beti proiektatu gauzak baikorki ikusiz. Izan ere, azken lau herri urratsetatik 3 ezin izan dira normaltasunez ospatu, 2 COVID-agatik eta azken hau eguraldiagatik. Honea etortzea beharra da sozialki da ekonomikoki. Eta sustengua ematera ongi prestatuak etorri behar oraingoan, berdin euritako zapatak eta eguzkitako betaurrekoak. Handi prepauta etortzeko eta gu alaxe etorriga, prepauta. Gozatzeko eguraldia aitzakia izan ez dadin. Bestela gozatekin, euritan dantzan kantan, da hortxe, gatibunaek. Baina ez gozategi ez da gatiburekin ere, euritan dantza egitea neomarekin iritsi zen. Alerta 12etan bukatu berritan, orduan hasi baitzen euria. Ez du aroak normalki gure tripan duguna aldatzen, beharrezkoa zen etortzea eta besta egitea eta dirua ono gehiago emaitea. Azken baten, guardasola terkina hartuta dena konpondu daiteke, etorri beharra zauen, eta baliteke 5 minutu barru hau atertuta egotea eta berriro kontzertuak martxan eta egun politia izatea. Eskertzekoa ere musika talde eta artistek arazoak arazo bertan egoteko egin zuten esfortzu eta erakutsitako konpromisoa. Guretzako zoze beretxe gala, gainak gaur eta bizi duten egoeragatik ere areta bereziago ez. Ilusioa genekan guk ere hemen jotzeko eta gogotxu gatoz, bai. Naiz eta kontzertuetatik aratago egon ziren bestelako ekimenak ere. Aurrentzako txokoak, Euskal Herriko ikastolen arteko lehia, erronka probak egingo ditugu eta gero ongi pasat. Kastelako lagunekin. Eta baita ere jendea software librera gerturatzeko parada ere. Beraz hemen antolatuko ditugu tailer batzuk, 20 minutukoak izango direnak, aurrak libreki etorriko dira eta eseriko dira, eta eukiko dituzte laguntzaile batzuk, txikirinuksen egiten aldiren gauza guztiak erakutsiko dizkietenak. Arratsaldean eguraldiak hobera egin zuen eta xutekekin jendea zutitu, zutagarrekin berotu eta zetakekin lehertu. Euskal Herriko xoko guztietatik etorritako euskaldunek Araba gunea mukuru bete zuten. Postekoa da eta postekoa da ere leku guztietatik igorri dizkiguten sustengu mezuak, badakigu Euskal Herriaren parte handia bederen bihotzez hemen dagola. Eta urrengo batean hobeto ospatuko dugu, baina segitu behar dugu eta eguraldi txarraren gainetik lortuko dugu urratsez urrats. Leloak dion bezala zubiak eraikitzen jarraitzeko laino guztien azpitik eta sasi guztien gainetik euskarak indartzen jarraitu dezan. Ziek bizia zia, ostegunez laketzen dia ikaslia. Siberoko maskaradek geldialdia egin dute Baionan asteburu honetan. Eguraldi txarrari aurre egiteko kolorez jantzi dituzte Lapurdiko hiriko karrikak. Aurten Mauleko 41 gazteren esku eskinitako maskaradak Siberoko mugak gainditu ditu, askoren poztasunez. Zigarri. Jakin nilaik ordian egina hizela barrikada bat heben txan ispiritun, zagunak deitu, hebenko laguna deitu, eta gutuko lehen hamabos bat familia, jente, motivatu genak, eta hoek prestatu diagu jateko, edateko, eta oso kontent. Maskaradan parte hartzen dutenei, garrantzitsua iruditu zaie karriketan gaindi beren ohiturak ezagutaraztea. Gomitatuak izan gira, hortako hemen gira, eta hemen bizidea siberotak hainitz, eta haiek digute gomita luzatu, beraz horregatik etorri gira. Eta dira hainitz ostalariak direnak adibidez, eta hemen ere kultura biziarazten dute, alduten bezala euskal kultura, baina ere bai siberotaja.
Eta beraz importanta zen guretzat etortzea, eta piskat bonus bat da etortzea maskarada, egiazko maskarada bukatu ondotik. Hori da, bagizu, hiri handiek behar bat diruz laguntzen dute herri paubreagoak, baina kultura zaberatsak diren hiriak etortzen dira paubreak diren laguntzera, beraz horrentzat humanitarioan gira egun. Ezoikoa da maskaraden taldeak Siberutik haratago jauzi hori egitea, baina plazerra izan dela nabarmendu dute. Bai, mini bat bitxi, bera plaze handi bat egiten dik ebaiz, eta hamabost hastez alkarrekin gintian, eta beti haste buguzia alkarrekin igaiten, eta hor batin dena ekuatu. Hordi nuntza dukik eitia hoi egun alkartzeko, eta behiz normalki bai setemez xantutxun. Gogoratu behar da urtengo maskardak Maulen hasi eta 13 herri bisitatu ondotik apirilean bukatu zirela. Ikusentzuleok maskaradek Baionan egindako bisitaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!